Aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean, jauna zuekin, senideok, aitor ditzagun humiltasunez, gure pekatuak, misterio santuak behar bezala, ospatuak izateko. Erruki, jauna. Kristo erruki. Erruki, jauna. Erruki dakigula jainko guztiz altsua eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Egin dezagun otoitz, hori jainko, gu pekatari eta doakabe izanik, santu eta doatsu egin gaitu zure graziak. Lagun ezaiguzu zure ekintzez eta doaiez, eta fedearen bidez zuzen egin gaituzu noi, emai duzu fede horretan sendu irautea. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin, jainko eta rege, bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Apostoluen eginetatik. Egun haietan eztabaida luzea sortu zen. Eta Pedro, zutiturik, honela mintzatu zitzaien apostoluei eta arduradunei. Badakizuen jangoikoak aspalditik aukeratu ninduela. Gentilek berri honaren hitza nire ahotik entzun zezaten eta sinistu. Eta bihotzen berri dakien jangoikoak haien alde aitormen egin du, guri bezala, haiei ere Espiritu Santua emanez. Eta ez du, haien eta gure artean inolako bereizkuntzarik egin. Haien bihotzak ere garbitu dituta sinismenez. Zergatik tentatzen dezue orain jangoikoa, ikasleen lepo gainean ezarriz. Ez guk, ez gure gurasoek, ezin eraman izan dugu uztarria. Izan ere sinisten dugu, Jesus jaunaren graziaz salbatzen gerala, eta gu bezala haiek ere. Jendetza guztia isilik gelditu zen, Bernabe eta Pablori entzuteko, eta hauek jangoikoaren graziaz gentilen artean egindako ezaugarriak eta mirariak agertu zizkieten. Bukatu zutenean, Santiago hasi zitzaien hizketan esanez, senideok entzun, Simonek esan dizue, jangoikoak hasieratik ardura izan duela, gentiletatik herri bat aukeratzeko, beretzat. Profeten esanak ere batera datoz hontan, honela baitago idatzia. Gero etorriko naiz berriz, eta zutituko dut Daviden txaola eroria. Zutituko ditut haren horma eroriak, eta zutik ipiniko ditut gainerako gizakiek nire izena eramango duten gentil guztiek bila dezaten jauna. Jauna dio hori, aspalditik adierazi zuen. Beraz, uste dut ez direla kezkarazi behar jangoikoarengana itzultzen diren gentilak. Nahikoa da idatzi zakintzea, ez daitezela zikindu sasi jainkoak zerbituz eta loikeriaz, eta ez dezatela jan, ez odolik, ez abere itorik. Izan ere, aspalditik irakurtzen da Moisesen legea herri bakoitzeko sinagogetan larun batero, eta haren azalpena ere egiten zaie. Jaunak esana. Erantzun salmoa. Kanta jaunari kantu berri. Kanta jaunari kantu berri, kanta lur osoa jaunari. Kanta jaunari bedeinkaren izena, iragarri egunez egun, harengandiko salbamena. Kanta jaunari kanta berri. Jauna zuekin, Jesu Kristoen Evangelioa San Juanen liburutik. Aldi hartan, Jesusek honela esan zien bere ikasleei, aitak ni maitatu nagoen bezala, ala maite izan zaituztet nik. Zaudeten ere maitasunean, nire aginduak betetzen bai dituzue. Nire maitasunean egongo zerate. Ni ere aitaren aginduak betetzen ditudalako, haren maitasunean nagoen bezala. Hori esan dizuet, nire poza zuengan izan dadin, eta bete-betea izan dadin zuen poza. Jaunak
Esana. Kristautasunaren hasieratik egondu dira momentu genezake konplikatuak eta iritzi ezberdinak eduki izan dituzte kristauek. Horietan nolabait Elizak bilatu du jaungoikoaren borondatea zein den, edo evangelioa Jesusek erakutsitakoa nola interpretatu daitekeen modurik egokienean. Hortarako, kristauok ez edukitzeko halako arazorik Jesusen jarraipenean, nolabait Jesusek Pedrori eman nahi izan zion halako toki edo eginkizun berezia. Berari entzunez, berak Pedro bezala erakutsitakoa segituz, orduan kristauok halako lasaitasuna eduki dezakegu. Hori da Jesusek hasieratik Pedrori eman zion ahalmen berezia. Eta Pedroren ondorengoek edukitzen dute hori. Haien funtzioa kunplitzen duten hortan, kristauok eduki dezakegu lasaitasun hori. Jesusi jarraitzeko bidea berak hoixe nahi izan du izatea. Eta hasieratik, esan dedan bezala, egondu dira arazoak, egondu dira komplikazioak, iritzi ezberdinak humanoak eralako. Eta humanoek holako gauzak edukitzen ditugu. Gauz batzutan, San Agustinek esaten zuen, askatasuna eduki behar dela, beste batzutan ordea batasuna ezinbestekoa dugu eta gauz esentzialetan berdin pentsatzen saiatu beharra daukagu, edo behintzat Jesusek evangelioa erakutsitako hori jarraitu nahi behar izan diogu. Eta, esan genezake, horretarako ere, hasieratik kontzilioak egondu izan du dira. Hau da, Aita Santua, Romako obispoa, eta beste munduko obispoak, azkenekoa, Vatikanoko bigarrena izan duzen, eta orduan bai, ia denak aiatu ziren, garai batean etzan horren erresa, segun nondikan aiatzea, baina egondu dira kontzilio ezberdinak. Batzuk lokalak, zonalde konkretu baterako bakarra, eta beste batzuk unibertsalak. Lehenengo unibertsala izan duzan Nizeako kontzilioa, eta urten kunplitzen ari dira, 1700 urte. Nizean lehenengo kontzilioa ospatu zenetik. Horregatik, seguru asko, Leon Aita Santuaren aurreneko viajetako bat, seguru baino, ara izango da, Nizeara, gaur egun Turkian dago Nizea, eta seguru asko, aurten area joango da, Leon Aita Santua. Kontzilio haren 1700 urtea ospatzera. Baina aurretik, bazeuden beste kontzilio batzuk lokalak, toki konkretu baterako egin izandakoak. Eta lehenengoa denetan, gaurko lehenengo irakurgaian entzun duguna, apostoluen eginetan entzun duguna, Jerusalengo kontzilioa izan duzan. Oraindik apostoluak bizirik zeudela. Eta hor, suertatu zen auzia, egon zen komplikazioa zen, judutarrek, bazutela, halako erritoa, judutar izaten hasteko, gure bataioaren antzekoa, baino zirkunzisioa, erdainketa izaten zen. Eta batzuk zioten, kristau izateko da bataioa hartu ahal izateko, aurrena zirkunzisioa egina eduki behar zela. Eta bestela ezin zela bataiatu. Beste batzuk ordea, eta horien buru San Pablo zen, zioten bataioa, zirkunzisioa baino askozaz ere gehiago zela, eta ez zela behar gehiago daukanak, gutxiago dena ez du behar. Eta hoixe zen, sortu zen auzia. Horregatik elkartu ziren Jerusalenen. Joandikan apostoluak San Pedro, San Pablo, Santiago, eta garai hartako beste zenbait kristau buru bertan hitz egin zuten, eta azkenean danak aiatu ziren konklusio horretara. Jesusen borondatea zela, gentilak berdin kristautzea, eta ez zela preciso aurrena zirkuntzizioa egitea. Bataioa zirkuntzizioa baino gehiago zelako. Eta bataioak gainditzen zuelako itunzarra. Horrek ez du esan nahi itunzarraren kontra zeudenik, eta esaten dute bai, irakurtzen ari gera,
itun zaharreko testuak, eta gainera itun zaharreko testutan hau ere nolabait ere iragarrita zegoen. Eta hoixe izan zen lehenengo apostolu horiek bihotz batez sentitu zutena. Pedro buru zutela, Espiritu Santuaren argia eskatu eta hoixe izan zen haien erabakia. Eskatzen diegu, haiek bilatu zuten bezala, beti Jaungoikoaren borondatea guk ere hala egin dezagula. Eta egin dizagun orain gure eskaria. Eskatuko dugu, gaurko egun honetan, beren etxeetatik urruti dauden guztien alde. Kristauengan beti harrera ona arki dezaten eska dezaiogun Jaunari. Gure hildakoak ere gogoan hartuko ditugu gaurko meza santuan bereziki Jose Javier eta Bernardino Ayerdi Jaunak bere baitan hartu eta handik gure alde egin dezaten eska dezaiogun Jaunari. Entzuna eta ona bihotzez egiten dizkizugun eskaria Jesu Kristo gure Jaunaren bitartez. Amen. Hoi jainko, sakrifizio honetako harreman miragarri esker, zure jainkotasun bakar eta gorenean parte izateko grazia ematen diguzu. Egizu sinisten dugun egia ekintzetan aitor dezagula Jesu Kristo gure Jaunaren bitartez. Jauna zuekin, gora bihotzak, eskerrak Jaungoiko gure Jaunari. Egoki da bai eta zuzen bidezko eta salbagarri non, zu Jaun hori beti gorestea, baina poz handiagoz eta bereziki Kristo gure Paskoa hila eta eskenia izan den aldi honetan. Pekatua eta heriotza ezerezturik, berak berritu du ondatuta zegoen guztia, eta beragan izan dugu berriro biziaren betea. Horregatik, Pasko pozez gainezka daude gizon emakume guztiak mundu zabalean, zeruko indar eta ingeru guztiek ere horregatik dute beti zure aintzaren gorespena kantatzen. Santu zera bai Jauna, eta santotasun guztiaren iturri, egitzazu bada santu ogi erdo hauek zure espiritu isuriz, Jesu Kristo gure Jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogi hartu eta eskerrak emanez aditu zuen eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztiok ondatik, hau nire gorputza data, zuentzat emango dena. Era berean afalondoan kaliz harturik berriz ere eskerrak emanez, bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok ondatik, hau nire obolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nere oroigarri.
Hau da, sinesmenaren misterioa. Horregatik Jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure serbitzari onartu gaituzulako. Eta apalik eskatzen dizugu Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan Jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza, eramazu maitasun osora, Leon gure ita santuarekin, Florentzio gure hartzaiarekin eta Eliz gizon guztiekin batean. Era berean, izan gogoan Jauna, pizteko itxaropenean joan diran gure senideak eta hildako guztiak ere. Bereziki Jose Javier eta Bernardino Ayerdi. Arritzazu zure aurpegiaren argitan. Erruki zakizkigu arren, guk guztiok betiko bizia irits dezagun. Jainkoaren ama Maria Virginia Toatsuarekin, haren senar Jose Santuarekin, apostolo santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gore zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita jangoiko alguztidun horri Espiritu Santuarekin batean, ospeta hitza guztiak gizaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzaileak aginduta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Gure eta zergatzea eta horren zure regenua, egin ere zure regenatzekoa bezala lurrean ere, emaio du gaur egunotako horia, barkatu gure zorrak, gure bezorrak hartzen dion bezala, eta ez duten garen aman baina garen abezatu. Atera gaitzazu, Jauna gaitz guztiak, emai duzu pakea gure egunotan. Zure errukiari esker pekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailean noiz etorriko den zai gaudela. Jesu Kristo gure Jauna, zure sanada apostoluei pakea uzten dizuet, nire pakea ematen. Begira zure Elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei. Eta zure gogoa den bezala, emaio zure Elizari pakea, eman batasuna. Errege bizi baizera gizaldi eta gizaldietan. Jaunaren pakea beti zurekin. Zure pakea. Jangoikoen dutotxan. Zukentzen bezunezko pekatua erotik, jangoikoaren dutotxan, zukentzen bezunezko pekatua erotik, jangoikoaren dutotxan, zukentzen bezunezko pekatua, emai duzu jakera. Una hemen jangoikoaren dutotxa munduko pekatua kentzen duena, zoriontsuak Jaunaren maila dituak. Jaunaren ziatzen sartzeko, baina esan dutuak elaseriatuko nahi.
Zaude beti jauna, zure herriarekin eta zerutar misterioak ezaguterazi dizkiezunei, emaiezu, beren izate zaharra utzirik, jainkozko bizi berriaren erara bizitzea, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin, berika zaitzatela jainko guztiaduna gaitak eta semeak eta espiritu santuak, zoazte jaunaren bakean.